Gabon, asteazken beltza, gaurkoa Olaberriako Arcelorreko langile bat, hilda enpresaren aurrean auto batek harrapatuta labek jakitera eman duenez. Atzo asteartean izan zen istripua, gaueko 9:00 aldera langilea, bere lanpostutik irteten ari zenean eta sindikatuak gaur goizean izan du heriotzaren berri. Laben zenbaketaren arabera, aurten lan istripuan hildako 6. behargina da. Gauzak horrela, lan erreformaren dekretua Espainiako Kongresuan negoziagarria ote den zalantzak usatu ditu honezkero PSOEk horrek, erreforma balioskotzeko eskuineko bidean aurrera egitera eraman du eta gobernuak bermaturik ikusten du ganberaren oniritzia. Bihar izango da bozketa eta gaurko eguerdiko magazinean Garbiñe Aranburu Lab sindikatuko idazkari nagusia izan dugu gaur gonbidatu nagusi giza horren inguruan aritzeko. Lan erreforma hau kaltegarria da langileentzat eta garaipen bada patronalarentzat. Langileentzat kaltegarria dela esaten dugunean prekarizazioa betikotzen duelako, sexuen araberako lanari ez diolako bueltarik ematen eta emakumeon diskriminazioa betikotzen duelako, edota azken batean eskubide berreskuraketarik ez dagoelako esaten dugu kaltegarria dela, ez? Eta egia esan, PSOE Podemos gobernuaren jarrera benetan da salagarria, ze guzti honetan larriena da lan erreforma bat kaltegarria dena langileentzako bere burua ezkerrekotzat eta bere burua aurrerakoitzat jortzen duen gobernu baten babesarekin aurrera ateratzea eta gobernu horren abal hori izatea, ez? Lanaren arira urtarrila urteko hilabeterik txarrena izan ohi da lan merkatuarentzat eta 2022koa ez da salbuespen bat izan Espainiako enplegu zerbitzu publikoaren arabera. 158.761 lagun daude erregistratuta langabe gisa lanbideren eta Nafar Lanzareren bulegoetan iazko urtarrilean baino 1.890 gehiago. Beraz, igoera hori zuzenean lotuta dago aldi baterako kontratuekin. Horiek baitira ostegun honetan diputatuen kongresuan bozkatuko den lan akordioarekin mugatu nahi direnak. Hori da aurrean dugun erronka handienetako bat. Datutxar hori gorabera, krisi honetan enplegua berreskuratzen joera beretsi delako. Gaur egun pandemia piztu aurretik baino pertsona gutxiago daude langabezian, eta daudela urtebete baino gutxiago. Baina lan esparru bat behar dugu. Aldi baterako kontratuak eta kontratu prekarioak murriztuko dituena eta kaleratzea azken aukeratzat hartuko duena. Bestetik ostalaritzan begirada jarrita, Nafarroan gobernuak emeki hiltzen dituela salatu dute ostalariek kanpaina bat hasi dute. Ni emeki hiltzen haren kantarekin abestia aukeratu du Nafarroako ostalari txikien elkarteak koronavirusaren izurriaren kontrako neurriek sektorean izan duten eragina salatzeko. Atzo, Txema Karbajo ostalaria eta Bizkaiko tabernariak plataformako kideak gurekin egontzen egoera aztertzeko. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his blood. Nik uste dute urte bi hauetan bakarrik tabernarientzat izan dire kalteak, ez? Ze ikusi dugu garraio publikan ez dira neurriak hartu, metroan bez, futbolean, saskibaloian, kirole jente asko mugitzen duen kirol guztietan ez dira neurriak hartu. Bakarrik gure kontra, eta ez dakit horren atzean zeo zer gehiago dagoen, espero dugu ezetz, baina ez da normala, ze azkenean izan gara zigortuenak, baina ez bakarrik estatu osoan zehar guk izan gara zigortuenak, eta hemen datuak txarrenak izan dira. Osea, argite garbi geratu inda 2 urte pasatak, egindako guztia ez du ezertarako balio. Ze gainera ematen dugu berrio gauzela txarto, orduan gertatzen dena da, haiek ez dauketela, gugaz adibidez ez dutela inoiz hitz egin. Y todo esto ha sucedido de manera especial en nuestro sector, el máximo afectado por las restricciones. La canción Killing Me Softly, matándome suavemente. Una canción que el sector quiere convertir en canción protesta y dedicarla con todo el cariño de la hostelería al gobierno de Navarra.
Bestalde eta COVID-aren ildotik, jakina da Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak ez duela baimendu ziurtagiria luzatzea bada, Jaurlaritzak ez du bat egin erabakiarekin eta 3 egun ditu ebazpenaren aurkako kasazio helegitea aurkezteko, baina atzo arratsaldean adierazi zuen ez duela alegazio horik aurkeztuko. Atzo gobernu bileraren prentzaurrekoan izan zuten epaiaren berri Gotzone Sagardui osasun sailburuak eta Bingen Zupiria bozeramaileak arratsaldeko azken orduan komunikatu baten bidez eman zuen erabakiaren berri Jaurlaritzak adierazi zuen ez dituela COVID-19 aurkako neurrien gaineko erabakiak etengabe judizializatu nahi. Zupiria aipatu egin dugula, atzo Arabako aleak aurreratu zuena baieztatu egin du gaur Laudioko udalak, alegia, helegitea jarriko diola Gasteizko epaile batek udal horretako langile ohi baten auzian emandako epaiari 2020an kaleratu zuten bitarteko funtzionario hori zegokion hizkuntza ezjakizuna ez egiaztatzeagatik, baina epaileak ebatzi zuen udalak diskriminatu egin zuela langilea kontuan ezartzeagatik euskararen zailtasun maila entzun ditzagun jarraian Bingen Zupiriaren hitzak. Eta hor finkatuta daude prozedura batzuk eta Laudioko udalak indarrean dagoen araudiaren arabera hartu ditu neurri batzuk bere funtzionamentuaren parte bat euskalduntzeko eta horren arabera finkatu ditu ze lanpostutan behar den euskera eta zeintzuetan ez eta zen mailatan Laudiok bizi duen egoera soziolinguistikoaren arabera. Laudioko udalak hartu ditu erabaki horiek eta berari dagokio dagoen araudiaren barruan egindako aztertzea eta hartu behar dituen erabakiak hartzea. Beste kontu bada, Gasteizko auzitegiko epaileak gai hau aztertzerakoan erabili dituen zenbait komentario edo gogoeta euskararen zailtasunari buruzkoak. Uste dut ez dagoela hori oinarritzen duen eta sostengatzen duen inongo azterketa linguistikorik nik behintzat ez dut ezagutzen. Eta iruditzen zait sartu beharretzuen putzu batean sartu dela Gasteizko epaile hau. Gaiaz aldatuta Elizaren barruan ustez adingabeei egindako sexua abusuak ikertzeko batzordeak lehen urratsa gainditu du astearte honetan Kongresuan PPren eta Voxen aurkako botoarekin. Mahaiak eskaera izapidetzea onartu egin du eta horrela bozeramaileen batzordeak osoko bilkuran eztabaidatzeko data jarriko du Gaiari heldu diote kolpez kolpe zaioan ere eta horrela egin du analizia bertan Maider Galardi kazetariak. Zer hobetzen du Kongresuan halako ikerketa batzorde bat sortzeak? Hobetzen du kontatzeaz gain, zuk aipatzen zenuen erantzukizun individual horretaz aparte, modu kolektiboan edo egitura batekin ematen zaiela babesa kontakizun horiei. Askotan biktimek kontatzearekin bakarrik ez behar dute aitortza bat eta erreparazio bat. Eta kasu hauetan, Elizarekin zerikusia duten sexu abusu edo pederastia kasuetan, kasu asko zehatuta daude, itxita daude, denboraz ez izten dialako. Orduan, halako batzorde bat egotea parlamentuan ahalbidetzen du behintzat nolabaiteko aitortza eta errekonozimendua ematea, nahiz eta juridikoki askok ezingo duten bide bat sei. Orduan horregatik handa garrantzitsua Kongresuan Espainiako Kongresuan ikerketa batzorde hau sortzea eta horregatik ere baduka beldurra Elizak eta normala dan bezala biktimek ere badute beldurra gaia politizatzeko. Hori izango da erronka nagusia. Nahiz eta alderdiek bultzatutako ikerketa batzorde bat nola bihurtu gauza independiente bat eta nola bai lana ondo egingo duna espektakulo eta zirko politiko guztiaz aparte. Eibarrera goaz oraingoan, izan ere igandean 2 urte beteko dira Zaldibarko hondamendia gertatu zenetik urtemuga honetan Ermuan batzeko deia egin dute. Deia egin, herritar guztiei, guerdiko 12etan igandean Ermuko plazan batzeko eta hortik Eizagara abiatzeko. Guretzat atzera begirako eta liberean aurrera begirako data bat. Eitzagaran batuko gara, eitza izan zelako
hondamendi honen epizentroa. Urte askotan, hamarkadetan, azpiegitura handietatik asko zigortutako auzo bat. Eta Joaquín Beltrán eta Alberto Sololuze eitzan hil ziren. Joaquín Beltrán han segitzen du betirako, eta hori gutxiez eta eitzako biztanleek jasan dute lehenengo unetik kalterik handiena, haien lurrak, urak eta airea. Bestalde, ingurumenarekin lotuta ere, Jaurlaritzaren eskutik, ura agentziak 101 milioi euro inbertituko ditu uholde arrisku eremuetan bizi den biztanleria murrizteko. Azken hilabeteotan Euskal Herriko ibai askok gainezka egin dute euriten eraginez, eta hainbat bide izan dira urak hartuak. Uholdeek korapilo asko sortu dituzte hainbat herri kaltetuz. Kontuan hartzekoa da, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan gaur egun 250.000 pertsona bizi direla uholdeak izateko arriskua duten eremuetan. Azken 6 urteetan, uraren Euskal Agentziak 118 murriztu du uholde arriskuaren eraginpean dagoen populazioa eta lotutako kalte ekonomiko potentzialen 116. Bada datozen 6 urteetan, 101 milioi euro inbertituko ditu uholdeak izateko arriskua duten eremuetan bizi diren biztanleak 140 murriztu asmoz, eta uholde horien ondoriozko kalte ekonomiko potentzialak 138 murriztea helburu. Orotara 40 proiektu izango dira. 100 milioi euroak Euskadiko Erkidego Autonomoko mapak hor jartzen baldin baditugu, obra asko direla ibai askotan, eta guzti honekin lortuko genula hori resilientzia hori hobetzea eta gure ibaiak nolabait babestea eta hor inguruan bizi diren pertsonak eta aktibitate ekonomikoa baita ere babestea. Arantxa Tapia ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak adierazi du aurtengo inbertsioi dagokienez 20 milioi euro martxan jarriko direla 3 lurraldeetan, 13 proiekturekin abiatuz. Ia 6 milioi dira gutxi gora bera Gasteizen o Araban, esango genuke, Bizkaiara jote baldin magea 9 eta pixka bat gehiago, eta Gipuzkoan 3 eta ia 7. Sailburuak nabarmendu du beharrezkoa dela uholdei aurrea hartzea, jarduerak planifikatzerakoan arrisku naturala kontuan hartuko dituen lurralde antolamendurako eta lurzoru erabilerako politika baten bidez. Bestetik, Oñatira goaz oraingoan bertan, natureskolak ireki dituelako ateak. Oñatiko natura eta giza jarduera ezagutzeko aukera ezin hobea da Aizkorriaratz Parke Naturalaren ondoan kokatzen den natureskola. Udalak ingurumen hezkuntza balioesten du eta eskolaren eregina 3 urtez birgaitzen aritu ondoren guztiz eraberrituta abian da berriro ere. Gai desberdin askoren inguruan, bai jendie mendi irteerak, erreka ingurutan irteerak bai, bertan tailerrak montatzen dira, ogi egiten erakusteko, papera egiten erakusteko, hegazti behaketak, Oñatin ditugun ekosistema desberdin guzti hauek aztertzen dira, esan zer eskaini asko daukagu. Bioeraikuntza irizpideetan oinarrituta birgaitu da, ingurumen hezkuntzan eredu izateko asmoz, horiek ere pedagogikoak direlarik. Teknika desberdin hauek eta horretaz gain, bai erabili den materialak, bai pinturak edo oditeria eta augea material ingurumenakin alik eta errespetu gehien dukien materialak erabiltzen. Natureskolaren fase berri honetan urtean zehar herriko talde eta elkarteekin elkarlanean antolatzen dituzten ekintzetan parte hartzera animatzen dituzte herritarrak. Kulturarlora jauzi egin da, 18 urte bitarteko Bilboko gazteek harrapazank ekimenean izena eman dezakete dagoeneko sarean zein aurrez aurre, hainbat tailer eta ekintza proposatzen dizkie Bilboko udalak eta euskaltzaleen topaguneak antolatutako programak tartean eszena talentu lehiaketa. Kaixo gazte! Harrapazank ekimenaren aurtengo edizioa jarri dute martxan Bilboko udalak eta euskaltzaleen topaguneak.
Urtero 10 eta 18 urte bitarteko gazteei aisialdian euskaraz aritzeko aukera zabaltzeko helburua du programak, eta hainbat ekintza proposatzen dizkie horretarako. Hain zuzen, 3 atal nabarmen ditu ekimenak. Alde batetik, Harrapazan Karratxaldeak goiburupean, hiriko auzo guztietara zabaltzen ditu programak aurrez aurreko hainbat tailer. Aurten, 16 saio eskainiko dizkiete, tartean teknologia, sorkuntza, gorputza mugitzea, artea eta beste hainbat gaietan aritzeko aukera zabalduz. Horietan parte hartzeko otsailaren batean ireki du antolakuntzak izena emateko epea, harrapazank.eus web atariaren bitartez, eta otsailaren 28 arte izango da horretarako aukera. Aurrez aurrekoa izango da ere esena atala, Harrapazanken talentu lehiaketa. Horretan gazteek hobeto egiten dakitena erakutsi beharko dute maiatzaren 20 eta 21 finaletara heldu eta sari eskuratzeko. Martxoaren 18etako eta 5ean abiatuko da urtengo eszena, Begoña eta Rekaldeko udaltegietan egingo diren kastinekin, zeinetan izena eman alduten gazteek dagoeneko. Musika, dantza, umorea, magia eta bestelako disiplinak jorratu ahal dituzte gazte sortzaileenek, eta ikuskizuna hobetzeko aukera izango dute programaren coachek gidatuta. Ohiko 2 kategoriak izango ditu aurtengo lehiaketak ere, 10 eta 13 urte bitartekoentzat junior kategoria eta 14 eta 18 tartean seniorrak. Gainera, berritasuna dakar aurten eszenak, ohiko epaimaiaren sariei batuko zaielako publikoaren saria. Azkenik etxetik eta une oro parte hartzeko aukera izango dute Bilboko gazteek ere. Sarean zabalduko diren tailerren bitartez gauza anitz egiten ikasiko baitute, eta klikazank atala garatuko dute ere. Azken horretan Rocket League bideo jokoaren txapelketa antolatuko dute, apirila eta maiatza bitartean jokatuko dena. Eta Bilbotik Gasteiza albistegiari amaiera emateko Mariana Castillo de Val artista mexikarrak erakusketa martzan du Artium museoan, zientzia, fikzioa eta ikusizko arteak Mexikoko historia prekolonialarekin tartekatu ditu bere obran. Hortxe duzue informazio osoa eta bueltan elkarrizketari helduko diogu, ez galdu. Mariana Castillo de Val artistak obra zabala osatu du eta ezagutza eta kultura sortzeko, irudikatzeko eta barreiatzeko modua jorratu du, zientziaren, fikzioaren eta ikusizko arteen zirrituetan, eta Mexikoko historia prekoloniala une ezberdinetan jabetua eta ikertua izan den moduekiko erlazioaren arteko tarteetan txertatuz. Bere lehen lanetatik hasita, artistak aztertu du zoriak nola baldintzatzen dituen neurri handi batean, mundua deskribatzen ikasteko modua eta egiten ditugun kontakizunak. Interes horren ondorioz, objektu deserosoak izendatzen dituen zenbait artefakturen historia, sorrerak, erreprodukzioak, jabetzeak eta desagertzeak ikertu ditu. Amarantus hitzak inoiz hiltzen ez den lorea izendatzen du eta erakusketari izena ematen dio. Amarantoa hain zuzen ere Mexikoko elikadura tradizionalean ezinbesteko landarea da, inoiz zimeltzen ez dena. Amarantoz koloreak objektu deseroso horien edo Castillo de Val artista liluratzen duten sortzapen historiko goraberatsuen aztarna materialen iraunkortasuna gogorarazten du. Erakusketa Artium museoan izango da ikusgai martxoaren 13 arte. Gaurko elgarrizketan etzegabetxeak izango ditugu izpide izan ere, aurreko urtean 2021ean Euskal Autonomia Erkidegoan etxegabetzeen kopuruak gora egin zuen berriro arazo sozial gordin honen inguruan aritzeko gurekin dugu pantearen bestalboan gaur ere Andrea Bartolo Azet, etxebizitza sindikatutik. Gabon? Gabon, kaixo. Konta iguzu, etxebizitza oinarrizko eskubidea da, hori guztiok badakigu, baina instituzioek ez dute hau abesten, ezta?
Bai, hori da. Bueno, oinarrizko eskubidea izan beharko litzateke, baina efectivamente instituzioek ez dute babesten. Azken fina instituzioa ez dira neutralak, guk beti esaten dugu. Burgesia eta jabeduden interesak babesten dituzte. Alde batetik ikusten dugu nola espekulatzaileei eta jabei alfombra gorria jartzen dioten, eta, bueno, adibidez, haien jabetza babesten dute indar polizien bidez, eta beste aldetik ikusi dugu askotan nola instituzioak berak espekulatzaile moduan jarduten duen. Adibidez, hemen Bilbon daukagun adibide bat da udaletxe bizitza, pisu utzik dauzka, eta hoiei ate antiokupak jartzen dizkiote. Batzuetan beraz ikusten dugu nola gizartean ez ikusten eta interpelatzen da instituzioa etxe bizitzen arazoari konponbide moduan edo konponbide topatzeko. Eta guretzako hori ez dauka zentzurik. Instituzioak etxe bizitzaren merkantilizazioaren aurpegi bat baino ez dira. Gurean, pixkate orokorragoa esateko edo, zer nolakoa izaten da Eusko Jaurlaritzak izaten duen jarrera? Bueno, Eusko Jaurlaritzaren jarrera apurtza bat esan dugun moduan, ez? Beste instituzioa bat eta beste aurpegiren, beste etxebizitzaren arazoaren aurpegi bat. Eta hori, bueno, ikusten dugu Eusko Jaurlaritzan, baina ikusten dugu Euskal Herrian maila administratibo guztietan. Eusko Jaurlaritzaren kasuak, bueno, haiek asko egiten duten piloa propaganda, ez? Laguntza eta errekurtso asko dauzela, baina guk egunerokotasunan lanean ikusten dugu nola hauetara hiltzea praktikamente ezinezkoa da. Dauza pentsatuta maister tipologia zehatz bati. Hori, maister txuria, dana erregularak daukaguna. Eta gainera, bueno, hori miseriaren kudaketarako pentsatuta daude. Eta gero, bueno, esan dako, espekulatzaile moduan jarduten du Eusko Jaurlaritzak, azken adibide duela pare bat egun gertatu zen, Alokabidek indarkeria matxista jasen zuen emakume bat eta bere 3 seme-alabak kaleratu zuten Barakaldo, Berri Otxoak adibidez salatu zuen moduan. Eta are gehiago, bueno, ja apur bat zabaltzeko ikuspegi hau da Eusko Jaurlaritza, baina esaten dugun moduan, hori maila administratibo guztietan ikusten da. Adibidez, Bilbon lehen aipatu dudan udaletxe bizitzen pisu utzen kudaketa eta ate antiokupa hor jartzea. Eta hori, adibidez, guri pasatu zaigu ikusia pertsona bat pisu utz batean sartzen bada, zerrenda publikotik kenduko dutelarekin mehatxatzen dute. Edo egongo litzateke, bueno, asko hitz egiteko, zerbitzu sozialen papera. Jendearen bizitzaen gainean botere handia daukate eta erabiltzen dute, sari zigor metodoarekin. Kasu batzuetan guri pasatu zitzaigun adibidez, mehatxatzea gure kide bati, o con el sindicato o con nosotros. Eta hori onartezina da. Azken finean klase elkartezuna eta arazo individuala politizatzea da epaitzen dana. Hasi amaitzeko esatia instituzioak pobreen kontrako gerra konstantemente etengabe elikatzen dutela. Beraz, bueno, esan dako, instituzioak arazoen parte bat dira, jabetza pribatuaren babesa, etxebizitza eskubideren gainean jartzen dutelako. Espekulazioa, merkantilizazioa eta aipatu egin duzu, baina zer dago, pixkate igual zuk barrutik ezagutzen duzula, zer dago etxegabetzen atzean edo? Bueno, atzean azkenean dagoena da apur bat gure gizarteen ispilu bat, atzean dagoena gizarteen ematen den egiturazko kontraesana eta antagonismoa da. Alde batetik klase jabedunak eta beste aldetik desjabetuak, langile klasea. Atzean dagoena gutxi batzuek gure miseriatik etekina etengabe ateratzea da. Atzean dagoena langile eta desjabetuen desesperazio eta miseria da. Beti entzuten dugu estatu mailan 20 etxegabetze baino gehiago dauzela egunero, baina 20 ez dira zenbaki bat. Egunero 20 familia heriotza zigorrera kondenatuta gauz. Egunero 20 familien bizitza zenbaki bat bihurtu dira, baina gu ez gara zenbaki eta horregatik bagabiz antolatzen.
Bai, eta hau guztia borrokatzeko edo gizartean komunitatea sortzen ari dela izango zenukete? Bai, gu beti esaten dugu gure helburu, benetazko helburu, komunitate politikoa eta sortzea da. Eta bueno, ikusten dugu bidean gauzela, ez? Bai uste dugu azken garaian etxebizitzen arazoekiko Euskal Herrian kontzientzia gehiago dauela. Izan genituen kaleratzetan ikusi genuen. 100 pertsonak haien gorputza poliziaren aurrean jartzen auzokideak defendatzeko. Dena den guk be uste dugu ondino lan handia egiteko dauela. Azken finean komunitate politiko, benetan politiko sorkuntza prozesu luze eta epel bat da. Beti esaten dugu, komunitate politikoa sortzea ez da soilik arazo zehatz bat politizatzea, kasu honetan etxebizitzan, baizik eta sujetu politiko antolatu bat berrozatzea. Azken finean kapitalismok egindako desjabetzea ez dalako soilik materiala, baizik eta emozionala eta subjetiboa. Beti esaten dugu, nos han desposeído del sentido de comunidad. Azken finean klase bereko parte izatea, beti izan dabe komunitate bereko parte izatea. Eta beraz, gaur egun komunitate eraikitzea da egungo individualismo, egoismo eta pobren arteko gerraen aurka borrokatzea. Hor dago beraz, gure benetazko helburu. Komunitatea sortzea eta etxebizitzatik abiatuta, etxebizitzatik haratago joatea. Klase berrosaketa politiko auspotuz. Bai, eta horretarako argi dago herriak mobilizatzea ezinbestekoa dela. Izan ere, gaur ikusi dugu berria, etxebizitzaren aldeko mugimenduaren aurkako polizia operazioari dela gauzatzen Katalunian. Gutxienez 4 pertsona atxilotu dituzte Mossos d'Eskuadrek jada Bartzelonan, mugimendu horietan. Mobilizazio horiek sortzen dira, baina beste behin oztopatzen egiten dira, ezta? Bai, noski, badakigu errepresioa hor dagoela eta ez da kasualitatea mugimendu katalarra erasotzea, ez? Azken finean, azken urtetan eredu bat bihurtu da. Hor dabiz egunero hainbat kaleratze gelditzen eta ez soilik kaleratze gelditzen, baizik eta hori apurat komunitate politika berrauspotzen auzoetatik antolakuntza eredu bat erakusten digute eta hori da golpeatzen ari direna. Gainera, ez da kasuala bez atzo atera zuten etxebizitzaren legea eta apur bat migaja batzuk eman dizkigute eta gaur errepresioa. Hauek dira, azken finean, txampon bereko bi alderdi, ez? Alde batetik migajak, baina gero mehatzoa onartu migaja hauek edo bestela errepresioa helduko da. Eta gure parte ja aprobetxatzen dut helarazteko gure elkartasun osoa gure kidei eta haiek eredua direla. Oso ondo, zuek Euskal Herriko auzo eta herri ezberdinetan lan egiten duzuenok, etxebizitzaren arazoa egiturazkoa dela eta bizitzaren alderdi guztiak zeharkatzen dituela baieztatzen duzu, ezta? Bai, noski baietz, hori beti esaten dugu, etxebizitzaren arazoa guretzako ez dela partziala, ez dela kojunturala, estrukturala baizik. Dominazio kapitalista osotasunean zeharkatzen duen problematika bat da. Azken finean dau klase problematika, da genero problematika eta da arraza edo etnia problematika. Klase problematika da etxebizitza merkantzia bezalak, esplotazioa salariatu eta lortzen gaituelako, ez? Ez badugu lana, ez badugu salariorik, ez dugu etxebizitzarik esango. Esan dugun moduan lehen ez, etxebizitzaren problematikan argi geratzen da gizartea dagoen klase banaketa. Alde batetik, jabedun klaseak, zeinek etxebizitza negozio moduan eta merkantzia gisa ulertzen duen, eta beste aldetik, beste barrikadaen punta langile klasea. Zein esplotatu behar izan garen etxebizitza bat lortzeko. Eta gero, izango litzateke, emakume langileen kasua, ez? Hor argi ikusten da, zapalkuntza bikoitza nola ematen dan. Alde batetik, gizon langile bezala, esplotazioa lotuta dauz,
emakumeak, baina bestetik nola logika patriarkala birproduzitzen dan etxe bizitzaren problematika. Eta emakumen langileen kasuan indarkeriaz beteta prozesu bat da etxe bizitza bat lortzea. Azeten egunero ikusten dugu. Leku segurua izan beharko litzateken etxe bizitza bat, askotan emakumentzat infernu bat bihurtzen da. Haien errotzaiekin bizitzera kondenatua dauzelako. Eta ikusten dugu gainera nola indarkerien zirkulo bat sortzen dan. Indarkeria matxista eta erotzaileengatik alde egiteko emakumeak bilatu behar dute beste leku bat, eta beste leku bat hoietan jasatzen dute beste indarkeriak. Bai jabe berrien partetik, bai zuberrendatzaileen partetik, bai instituzioen partetik. Bai, eta zapalkuntzaz, bai, esan amaitu. Ez lehen aipatu dut etorkinen kasua edo zapalkuntza etniko hor beste mundu bat da, arrazakeriaz beteta mundu bat da etxe bizitzaren merkatua. Azteko gustatu litzaigu gogoratzea arrazakeria inmobiliarioen praktika. Hori Bilbona ez beteta dau eta Euskal Herrian hau da, hainbat inmobiliariak eta jabek ez dute alokatzen etorkinei edo pertsona arrazalizatuei. Ondo ezagutu dugun mundu zikin bat da. Guk adibidez lan egiten dugun Bilbo Zarrean, Alde Zarrean eta San Francisco auzoan. Eta San Francisco da auzo multietniko bat, eta hor ikusten dugu adibidez zenbat pisu patera dauzen, zenbat espekulatzaiek etorkinen bizitzatik etekinak ateratzen diren, eta hor etorkinak behartuta dauzen baldintza miserableak onartzea. Guk ikusten dugu nola gure kide etorkin direnak etxebizitza bat lortzea infernu bat da. Hau izango litzateke beraz arrazakeri inmobiliario, baina errolda merkatua edo kontratuen merkatua. Etorkina izateagatik errolda edo kontratu bat edukitzeko ordaindu behar dozu plus bat. Hau da, gureitzako, hori txurientzako edo oinarrizko eskubideak direna, etorkinentzat privilegio bihurtzen dira. Eta hori guztiak gainera instituzioen konplizitateekin. Eta, bueno, noski, esan dugunagatik askoz tragikoa da emakume etorkin egoera, ez? Kasu hauetan, klase esplotazioa, indarkeria matxista eta arrazakeri estrukturala elkartzen dira. Eta elkar elikatzen dira. Eta etxe bizitza lortzea bizirauteko guda bat bihurtzen da. Bai, elkartzetaren sarreran komentatu egin dute jada. 2021 urtean, Euskal Autonomia Erkidegoan etxegabetzeen kopuruak gora egin zuen. Berriro, zergatik izan leike hau? Bueno, hori komplexua da. Komplexua eta aldi berean ez azken finean salbuespena, benetazko salbuespena 2020 esan da, ez? Pandemiagatik hartutako neurrien esker. Ja 2021 batean etxe bizitzaren negozioa eta merkantzia bueltatu da bere rumbo. Eta zergatik pasatzen da hori, zergatik igoera bat ikusi dugu. Efectivamente ikusten badugu, ofizialki ondino kaleratzen moratorian gaude, ez? Baina ikusten dugu nola kasu askotan kaleratzen moratoriak ez duela balio. Eta zergatik, bueno, argudio bat izan leike oso burokrazia handia egin behar duzula sartzeko moratoria, zaurgarritasuna probatzeko, frogatzeko. Eta, klaro, ez bazauz antolatu eta sindikatu batean burokrazia hau makinaria imposible bat da. Gainera hori zerbitzu sozialen eskuan dago esaten badute ezarela zaurgarria, etxegabetuko zaituzte. Eta azkenian, agian pisu gehien daukana da, epaien arbitrarietateri usten diote erabakia. Hau da, naiz eta irizpide guztiak bete, epaiak nahi badu, etxegabetuko zaitu. Eta hori adibidez behin gertatu zitzaigun guri pasaden maiatzean. Zaurguritasuna irizpidea betetzen zitun gure kide bati, moratoria ukatu zioten. Azalpen barik, soik epaiek holan erabaki duelako. Eta bueno, amaitzeko, agian gustatuko zaiguke beste kontu bat aipatzea, ez? Lehen esan dugu,
datuak ja esaten dute etxegabetzeak gorantza doazela, baina gainera datu hauek faltsuak dira. Lehen esan dugu moduan, etxegabetzeko modu pilo bat dauzela, eta datu ofizialak zenbatzen dituzte soik kasuistika bat, agindu judizialen bidez emandako etxegabetzeko. Eta guk askotan ikusi dugu, jendeak aldegin behar izan duela beretzetik, adibidez, zorra esmetatzeko. Esan dugu, dauela moratoria bat, baina moratoria aplikatzen den kasuetan, txapuza bat, baino ez da. Ezin badozu ordaindu, gera zen esketxian, baina zorra metatzen jarretzen dozu. Beraz, jende askok bolondrez, kokatzartean, etxea uste erabakitzen du, zorra ez metatzeko. Eta ja amaitzeko azkenean, esatia, etxegabetzek gora egiten duten bitartean, klase antolakuntza gora egiten ari da. Euskal Herrian, hainbat auzo eta herrietan loratzen ari dira etxe bizitzaz eta auzo sindikatuak, komunitatea politiko erekitzen ari da eta klase elkartasuna zabaltzen ari da. Beraz, ikusteko alde positiboa eta etxe bizitzaren arazoa baldin badaukazu, zuk entzuten duzuna, joan zure auzo eta herriko etxe bizitza sindikatuera, familia eta borrokan dagoen komunitate bat topatuko duzulako. Mezu honekin geratzen gara, Andrea. Mila esker gurekin egoteagatik gaurkoan. Zuei gomendatzagatik. Gabon. Venga, Gabon. Esokada bat, agur. Berdin. Orain tartetxo bat eta sorazaldia izango dugu gurean. Hortxe duzue Neomak taldearen abesti berriaren bideoklipa. Goza ezazue eta orain arte.
gaurko solasaldian. Gaur Ramon Varela dugu gurekin, gabon. Eta Jonan Zabe bai, ondo etorri. Eta lehenengo gaia jorratuko dugu segidan. Gasteizko epaile batek arrazoia eman dio hizkuntza eskakizuna ez betetzeagatik Laudioko udalean lanpostua galdu zuen langile ohi bati, eta udal horri agindu dio langilea berriro har dezala lehen zuen lanpostuan edo antzeko batean. Epaileak ebatzi zuen udalak diskriminatu egin zuela langilea kontutan ez hartzeagatik euskararen zailtasun maila. Epaileak langilea berriro hartzeko emandako argudioen inguruan galdetuta Bingen Zupiria holan aritu da. Eta hor finkatuta daude prozedura batzuk, eta Laudioko udalak indarrean dagoen araudiaren arabera hartu ditu neurri batzuk bere funtzionamentuaren parte bat euskalduntzeko, eta horren arabera finkatu ditu ze lanpostutan behar den euskera eta zeintzuetan ez, eta zen mailatan Laudiok bizi duen egoera soziolinguistikoaren arabera. Laudioko udalak hartu ditu erabaki horiek eta berari dagokio dagoen araudiaren barruan egindako aztertzea eta hartu behar dituen erabakiak hartzea. Beste kontu bada, Gasteizko auzitegiko epaileak gai hau aztertzerakoan erabili dituen zenbait komentario edo gogoeta euskararen zailtasunari buruzkoak. Uste dut ez dagoela hori oinarritzen duen eta sostengatzen duen inongo azterketa linguistikorik nik behintzat ez dut ezagutzen, eta iruditzen zait sartu beharretzuen putzu batean sartu dela Gasteizko epaile hau. Herrialde bakoitzaren egoera soziolinguistikoa edo soziolinguistikoak aipatzen ditu, baina horrek markatu behar ditu ezarri behar diren legeak edo neurriak edo aldrebez. Izan beharko litzateke kasu horretan, herri hori euskalduntzeko edo. Bai, justo hain zuzen ere, ez da Gasteizen kasua edo Euskal Autonomia Erkidegoaren kasua ez da ere, baina Nafarroan existitzen den sonifikazio linguistikoak erakusten digu horrek, Nafarroako zonalde ez euskaldunean existitzen diren euskaldunak zapaltzeko besterik ez duela balio, ez da, orduan logikoa denez, naiz eta akatzak izan Euskal Autonomia Erkidegoko modeloa, Euskal Herriak dituen 3 lurralde administratiboen artean, honek daukala irtenbiderik onena momentuz, ez da, hoberena izango litzateke Euskal Estatu propioa izatean, Euskal politika linguistikoa garatu daitekeen, baina logikoa denez, sonifikatzea edo errealitate linguistikoen arabera jartzea lurraldea, osatitzea lurraldea ez da euskararentzat, ez da euskaldunontzat, Euskal Herri osoan gaudelako, ez da hona guretzako. Hor, geu kuriosa izan da, bere putzu horretan esan du sartu denean argudiak eta okerrez banago, Iñaki Larrañaga kazetariak esan duenez, Googleen bilatu eta kopiatu eta pegatu duen kontu badala, ez da, horregia. Euskaraetatik aratago joan behar dugu hortan ikusteko gaia ere dela epaileen formazioa, prestakuntza, eta beste emat konturi ere badagokiela hori, ez? Eta azkenean, esaten dugunean, Euskaldunon eskubideak, eta oso ondo esan du Ramonek, ez gara hitz egiten ari Euskaldunon eskubidez bakarrik, baizik hizkuntzaren normalizazioak onuragarria delako guztiontzat, eta azkenean hizkuntza berdintasunak esan nahi duelako ere, berdintasun erreal bat ezarri behar baldin badugu horrek guztiak nolabait Euskaldun bihurtu behar gaituela. Alegia Euskal Herrian bizi garen pertsona guztiak Euskaldunak izan behar garela, eta Euskaldundu egin behar dugula Euskal Herria, beraz. Euskara egoera minorizatu batean dago, hori izango litzake errealitate soziolinguistikoa toki guztietan, ia Euskal territorio osoan, eta beraz bai, horren araberako politikak egin beharko ditugu, eta estaturik ez baldin badaukagu, Ramonek aipatu duen bezala, ditugun tresnak ahalik eta gehien erabiltzea, ezta? Eta badago ere arrazoiketa, epailearen arrazoiketan ere gauza bat oso larria izan daitekeena, eta da euskera zaila, logika bera, logika izan daiteke ridikulua, baina atzean dagoen ideologia, esatea, euskera zaila da, beraz, ulertu dezagun euskera minorizatu egotea eta baztertu egotea zergatik zaila delako, ez? Eta horren atzean dagoen logika ez dakit nola esan, imperiala, nola baita esateko, ikaragarria da. Pentsamendu hori gizartean zuek uste duzue zabalduta dagoela? Euskara zaila da eta horregatik... Nik uste baietz, eta horri lotuta, egia da Euskara ez dela zaila. Euskara zaila da, edo hizkuntza bat, hizkuntza hori zaila da zure ama hizkuntzaren arabera.
gaztelania baldin baduzu edo frantsesa baldin baduzu ama hizkuntza bezala, asko zailagoa izango da japoniera izango bazenu, ezta? Orduan hor gramatika, lexikoan iznaz linguista, ezta? Baina hainbat ezaugarri ditu hizkuntz batek eta horiek laguntzen dizute beste bat ikasteko. Orduan horren atzean dago logika imperialista hori, ez dakite hitzik zuzena den, baina oso argia da baita ere, ezta? Orduan logika imperialista edo zapaltzaile horrek edo gaztelania indarrean jarri nahi duen logika horrek erakusten dizu edo eramaten zaitu hori pentsatera, ezta? Nire ama hizkuntza gaztelania denez, zaila den hizkuntza hori da. Eta zein izango litzateke kontrako bidea. Hemen izan dira euskaraz egitenak, bakarrik euskaraz egitenak, eta gaztelania ikasi behar dutenek, zutenek, eta ez dauka logikarik, hizkuntzak ez dira zailak. Hizkuntzak, hori, Kike Amorarrezek gaur atera da bideo, baina hain dela aspaldi izan zuen, hori dela, ama hizkuntzaren araberako zailtasuna. Orduan, logikoa denez, kontutan izan behar dugu zenolako garrantzia duen gaztelanian gure eguneko, eta frantsesak iparralden ez da, gure eguneko euskal gizartean, eta horri buelta eman beharko gineke. Eta ia uste dugun logika hori gizartean dagoen, nik uste baietz, ezke nire kasuan eta zintzoki izan da, nik familian eta ama euskaltegian dago, eta amak ez dut, euskara zaila da, eta baietz ezaten diot, ezke euskara hizkuntza zaila da, pentsatu gabe, eta honek eman dite hausnartzeako bidea, baina nik nire inguruan edo gutxienez nire kasuan, hala pentsatzen duen baita ere, ez norako ezagutzen hori, Kike Amorarrezen azalpen hori, baina horratzean dago logika imperialista hori. Horrekin ados? Bai, a ber, euskara, bira, ni gauza bat engatik goztaretik euskara eskolak ematen aritunez, eta gaina munduko toki ezberdinetan, ezta? Eta era ezberdinetako jendea, eta jatorri nazional ezberdineko jendearekin. Beraz, euskara egia da ez dela erreza, hizkuntzak ez dira zailak, bere Ramonek esan duen bezala, baina ez dira errezak ere, hizkuntzak eskatzen du implikazio bat, horregatik esaten genuen politika publikoak ere behar dituela, dena ere ez da utzi behar administrazioaren eskutan, uste gizarteak ere asko daukala egiteko, eta guztiok badaukagula zerbait egiteko euskararen alde, baina egia ez dela erreza, baina ez da erreza ere zuzenbide karrera ikastea. Gauzak ez dira, bizitzan ez dira errezak, ez? Ama hizkuntzaren kontuari helduta, zer izango litzateke biderik logikoena eta errazena, aurrek txikitatik etxean ere, ez eskolan bakarrik, etxean ere euskeraz egitea. Eta horretarako beharko dugu belaunaldi bat, bi belaunaldi gehiago, behar den denbora, baina hori da lortu behar deguna. Horrek ekarriko du euskera modu natural batean barneratzea euskaldun guztiek, ze hori guztion eskubidea da. Hor bati ukatzen zaionean euskararako sarbidea eta eskubide hori, gero datozkion arazoak berari ere, ez da? Izan ere gizartean aurrera pausoak egiten dira etengabe euskararen aferan, baina zuek horiek nabaritu egiten dituzue zuen inguruan adibidez? Aurrera pauso horiek? Gauzak garatu egiten dira? Bai, nik uste baietz. Jonek aipatu du hori, belaunaldin kontua dela, eta agian urrengo belaunaldiari tokatzen zaiola euskaraz gehiago egitea. Eta nik uste analizi ona dela euskararen etorkizuneko erronkei begira. 80. hamarkadan lortu genuen gutxienez autogobernu maila apur bat, euskararen egoera berreskuratzea apurka-apurka, euskararen jakinduri maila oso basua zen. Eta hori lortu dugu gutxienez nire belaunaldian 70-pikuak jakitea euskaraz. Bai Araban, zein Gipuzkoan, zein Bizkaian eta Nafarroaren alde batzutan eta iparralden baita ere, baina goraztan berdina, ezta? Baina oin lortu beharko genukena da nire ingurukoek, ni neu baita ere, hizkuntza hori gehiago irabiltzea. Nik ez duelako izan, ohitura hori gurasoek ez dutelako euskara ikasteko aukera hori izan. Nik etxean ez dut euskaraz egin, orduan nahi errebekin baita ere kostatu zait, nahiz eta guztiok euskaraz ikasi, eta urrengo belaunaldiaren erronka hori izan beharko litzateke. Baina egon dira lorpenak, nik uste estadistikek diotela, jakindurea oso datuta dagoela. Hori da, ez dakit, gure azken puntua, gure lortu beharko genuken emaitza, ez. Baina nik uste belaunaldi honen etzeko lanak egin daudela. Ez da, nire gurasoen belaunaldiko etzeko lanak egin, haien autokomplazientegia ez zitan ari naiz, baina nik uste haiek lortu dutela euskararen birsorpen hau, eta gure erronka edo nire belaunaldikoen erronka izan beharko litzateke erabilera hori areagotzea. Bai, eta begira hemen, badago kontu bat
behin hortan pentsatzen hasita, eta da, Euskarak nolait bizira hon badu, Euskara oraindik gure artean baldin badago, eta pronostiko guztiek logikaz desagertuta egon martzuen hizkuntza bada, ez? Izan da, gizarteak nahi izan duelako. Eta ez bakarrik babes gabe egon denean, baizik, erasotua baztertu egon denean, eta baztertzeko modu asko daude, ez da bakarrik errepresioa edo Frankoren legeak, baizik, baztertzea da, unibertsitatetik kanpora edukitzea, euskera, komunikabidetik kanpora edukitzea, eta bar, ezta? Baztertuta egon denean, norbaitek babestu, defendatu eta aurrera atera bali badu, hori gizartea izan da. Hemen, herri hontan jende asko egon da guraso izan dena, eta sekulako lana egin duena bere seme-alabak euskaldunak izan daitezen. Beraiek izan ez direnean ukatu egin zailako eskubide hori, ez da izan zera, ez da, borondatez, ez da? Eta famili guztietan ditugu horrelako eroiak, ez, ikasi zutenak euskera gabetan, burrukatu direnak guztiaren kontra, eta bar, ez da? Eta beraz, tokatzen zaio, historia horri urrengo pausoa ematea, ez da hori enola joaten garen urrengora. Eta berak esan duen bezala, erabilera da urrengo pausoa, horretarako ezagutza behar da, ezen da erabili ezagutua, beraz, ezagutza handiagoak ez dakar automatikoki erabilera bat, baina ezagutza da derrigorrezko baldintza hori emateko, ezta? Eta hor, beharko ditugu agian pauso ausarta, nik bukatzeko oso kezkatuta nago ezker politiko bat egiten ari den diskursoarekin euskararen inguruan. Baina oso kezkatuta, bakigu betiko diskursoa dela, baina desagertzen ari zen diskurso bat zirudiena, ezta? Eta Laudion epaile bat izan da. Baina Irunen eta Gasteizen ezkerreko alderdiak izan dira, azkeneko alderdi bat izan da kasu honetan, perfil linguistikoak gesten saiatu dena, adibidez, ezta? Orduan, hor badago, nolabaiteko saiakera bat ere atzera egitearen eta horrek ni personalki izugarrik eskatzen hau, ez? Orduan interesak politikoak dira atzetik daudenak, ez da? Bai, ideologikoak, politikoak, pentsatzen egongo dela horren atzean interes bat. Egia da, azken urtetako historia laburrak erakusten duela, euskeraren aurka egiten duten alderdiek ez dutela babes elektoralik lortzen, gero horrengo dira nitxo elektoralak, ez? Baina nik gogoan ditut PSek adibidez egin dituen kanpaina pare bat euskerarekin gero ez dituen emaitzak, zorionez, ez da? Salbuespen izango litzateke Nafarroaren kasua, nik uste, baina bai, ados, Euskal Autonomiaren erkidegoaren kasuan bai hola litzateke. Eta hortaz aparte, azken hilabeteotan nik uste, ez dakit azken urtearen bueltan izan den, baina ikusi du molak legea iparralden, ikusi du zonifikazio lingustikoa Nafarroan, betiko legez ez, baina ikusi baita ere, eta justo izan da nik uste 2021-2022 urtearen hor azken txampan, aurreko urtean azken txampan eta amengokoan, nun Gasteizeko hori eta Iruneko hori gertatu den eta epai honen sententzia gertan dela. Azken bola honetan ikuste gondala Euskararen, ez dakit, kontrako indar bat. Zorazaldiarekin jarraitzeko guztiz lagatuko dugu gaiaz, Elizan izandako abusuei buruzko ikerketa batzordeak lehen urratsa gainditu duelako kongresuan Unidas Podemosek, ERC eta EH Bilduk abusuak ikertuko barkatu dituen batzorde bat sortzeko proposamena erregistratu zuten. PSOE eta Ciudadanos proiektu hori aztertzeko prest daude eta PP eta Vox berriz aurka daude. Badak, iaiari heldu diote kolpez-kolpe zaioan ere, eta horrela egindu analizia bertan Maider Galardi, kazetariak. Eta kasu hauetan, Elizarekin zerikusia duten sexu abusu edo pederastia kasuetan, kasu asko zehatuta daude, itxita daude, denboraz ez, izten dialako. Orduan, halako batzorde bat egotea parlamentuan albidetzen du behintzat nolabaiteko aitortza eta errekonozimendua ematea, nahiz eta juridikoki askok ezingo duten bide bat segi. Eta horreatik ere baduka beldurra Elizak, eta normala dan bezala, biktimek ere badute beldurra gaia politizatzeko. Hori izango da erronka nagusia. Nahiz eta alderdiek bultzatutako ikerketa batzorde bat izan, nola bihurtu gauza independiente bat eta nola bai lana ondo egingo duna espektakulo eta zirko politiko guztiaz aparte. Errealitate oso larria da abusuena.
Eta gainera Elizako estamentuek urteak daramatzate hau eskutatzen Maider esan duen bezala, kasu batzuk itzita daude denborak itzi egin dituelako, ezta? Bai, hori juridikokia da, ez dakit, hori ez du gogoratzen, nik zuzen bidea ikasten nahi naiz, eta zu gogoratzen, irakasleak ikusten baldin badaute, hor, zigorra. Baina uste dut, urte baten epean, ez dut eta esan nahi, hori, zigorrik ez jasotzeko klasean, komatxan artean, bai? Baina hori, zuzen bide, kode penalak hola ezartzen du, ez da, urtean, bueltan, hori bertan bera ditzen da. Orduan, ez dakit nik, kasetariak ez dute izena gogoratzen aipatzen du, ez dakit nik kongresuan batzorde bat sortzea konponbidereko honetan ditzatekeen politizazioa batik. Ez da, askotan sortu ditzakeen iruditzarren gatik. Eta ikusita zen olako jarrera dorpea erakusten duten bai Voxein PPek, ez dakit zen olako irudiak agertu daitezkeen kongresu hortan, zen olako, ez dakit, egoera bortitzak. Orduan, Frantzian egin zen bezala, eta uste dut jotak hemen baita ere proposatu duela, posibiliteke aditu batzuk izendatzea, eta aditu horiek txosten bat lantzea, eta txosten horren arira, ondorio batzuk aurkestea Espainiako diputatuen kongresuan, ez dakit, esate baterako, ez da. Nik uste horrek erakutzeko lukeela, eztabaida politikotik nolabaiteko adituek sorturiko txostena. Logikoki ondo aukeratu beharko genituzke zeintzuk izan beharko litzateken aditu horiek, baina Frantzian eginiko, justo Frantzian artera zen, ez da, 300.000 pertsona biktima izan zirela, eta bertako lana aditu batzuek sortu zuten, 2 urtez, ez dakit zenbat horri aldetako txostena garatuz, baina nik uste jarrerarik hoberena izango litzateke, edo biderik hoberena izango litzateke dela hori. Horrekin adoz? Bai, zentzuzkoa iruditzen zait, ez? Gero egia da, Frantzian Elizak beste paper badaukala, zeren hemen aipatzen da politika, eta egia politikak badaukala ere zer ikusia, azkenean Elizak jerarkia bezala, ez? Gero Elizaren barruan, nik uste nabardura handiak egin behar direla. Elizaren jerarkia sari gera, pixkat goiko botere gune betaz, ez da? Eta egia da, Frantzian, erlijioaren gaia oso gatazkatxo izan da beti, baina momentu batean, estatua eta Elizaren arteko harreman hori berplanteatu egintzen, denok dakigu nola, ez da? Eta horrek ekarri du, Elizaren botere politikoa nolabait oso mugatua izatearen edukitu beste botere bat kulturala nahi balin baduzu, ez da? Eta Estatu Espainiaren hori ez da gertatu. Eta, klaro, Frankok Vatikanoarekin konkordatua daukan momentutik, ez da, ikusten da, Eliza bera ere instituzio bezala, azkenean, botere instituzioetan beti botere harreman batzuk sortzen dira, eta beraz azkenean aurren abusuak gertatzen dira familietan, noski, logika da mesela, eta hor botere harremanak daudelako, askotan familiako aita edo saba edo denak gizona izaten dena iaia beti, hezkuntzan ere, eskolan, eta Eliza bezalako ere muetan hor daude botere harremanak. Arazoa da politikoki Eliza impunea denean. Jerarkia bezala impunitate badagoenean. Non hori, preskribitu eginda, eaz esaten duen zure irakasleak, Ramon. Baina, preskribitu eginda, baina zergatik iritsi gara onaino. Zergatik ez da ikertu, ez da begiratu, mundu guztiak dakien zerbait. Dakiena jakin gabe. Dakigu gertatzen dela, baina ez dugu ezagutzen benetan delitua zenbaterainokoa den, nora gertatzen, eta hori da ere, Elizaren jerarkiari berari utzi zaiolako edo eman zaiolako botere hori beti ere Elizaren atal ezberdinak, bere iziz ere, kasu honetan ez da berdina, ez dakite, herri batean edo okerrez banago Bizkaian ere, komentatu izan didatenez, Bizkaian ere, egon dira ekimenak, baina apaizak berak izan dira mugitu direnak horretan, ezak Ramon gehiago dakizunen ez Bizkaitarra. Baina toki batzuetan, apaiz batek eduki dezake jarrera bat, horren inguruan, esateko, guazen hau konpontzera, baina oroar instituzio bezala Elizak argi eta garbi impunitate bat eduki du, eta modu sistematiko batean jokatu dute, ez da. Eta hori da larriena, sistematikoa esan dela, eta permititua egon dela, nolabait, ez? Jonek eginiko analiz historiko hortan, Frantzian eta Espainiaren, Frantziako Elizaren eta Espainiako Elizaren arteko ezberdintasunak horiek arazpian marratzakon,
arrazoi guztia du, ezate baterako aita santuak berak askatzen du ikerketa hauek egiteko, baina Espainiar estatuan hori ez da ematen, Espainiar estatuko elizak dauzkan ezaugarri eta balitzen dati, guztiz adoz, bai. Orduan, aldaketak sakonagoak izan beharko liratek ez da? Bai, baina nik uste gauza batzuk ezin dira aldatu. Eta hainbeste urtez boterea izan duen instituzio batek bapatean horrelako autokritika egiteko asmoa, nik uste bidea hortatik ez da izango, salbuespenak salbuespen, ez dakit, Bizkaiko bai, baina Bizkaiko elizaz asko ez dakit, eta orduan salbuespenak salbuespen, baina nik uste instituzioa Espainian gutxienez ezaugarri horiek dituela, kritika etorri barko da kanpotik. Zehazteke dago ze bide, adituen taldea edo batzorde politiko bat eginda, baina bidea kanpotik etorriko da ziurrenik. Izen orain esan duzunaren pixkate harira edo, batzuek diote edo erabiltzen dute argudio bezala, betiko arazoak edo arazo historikoak direla. Eta hori argudio bezala erabiltzea zuek logikoa ikusten duzue? Arazo historikoak direla... Betiko arazoa da, orduan beti gertatu da, olako argudioak edo erabiltzea. Terriblea, esan dute azkenean, ez dago justifikaziorik, ez da, esan dut, ni ez naiz antropologoa, baina ez dut uste, ez dut irudikatzen gizarte bat historian aurrekiko sexu abusuak hobesten dituena edo tradizio sano bat bezala jodezakena. Ez dut irudikatzen hori, ez da gauza bat, ez beti eginda eta beraz, errespeta ditzagun, ez? Horrelako gauza, hori iruditzen zait oso larria, ez dakit non ze eremutatik edatorren aipamen hori, baina benetan ikaragarri larria irudituko litzai dake. Gero, politizazioaren inguruan, batzorde politikoaren inguruan eta niretzat begiratu behar da lehenengo biktimen interesa, zer da beraientzat egoki, hori da lehenengo zorra dagoena, eta zor politiko bat bada, ez? Baina zer da egokiena? Espektakulo parlamentario bat, ikusita beste eremutan gertatzen dena, hori da egokiena, edo beste modu batera tratatu behar da gaia. Azkenean debate publiko bat izango delako, ez da? Ordan, batzorde politiko bat egiten baldin bada, izan da bila, ez dakit, ondo araututakoa, eta ez dakit, nik kongresua ikusten duten bezala, oso, hasieran aldekoan nintzen, esaten, ona izango da, baina egia da, Ramoni entzun da ere, esaten duela, hau zer bihurtuko, eta abusua jaso dituen milaka persona horien tokian jartzen ez, eta esaten, nik ikusi nahiko nuke espektakulo hori, nik justizia nahi dut, ez da, hori da eskatzen dena, ez? Zuk esan duzu biktima entzun behar dugu, baina zuek uste duzu Espainiar estatuan, ez bakarrik afera honetan, afera gehienetan biktima entzuten dela? Aldera orokorra da, baina, eta komplikatua gainera. Hainbeste injustizia ondira nik uste, eta badira, ez bakarrik estatuan, munduan baita ere, baina estatuan zehazki, hainbeste injustizia izan dira askotan preskripzio hori deituta baztertuak izan direnak, eta euskal testu inguruan hainbat eta hainbat dira, egon diren violentzia etapa engatik, baina ez dakat erantzunik egia esan. Entzuten dira biktimak ez, nik uste ez, orokorrean ez esan barko genukela. Baina entzun barko ginituela, bai. Eske super askar eta bote prontoan esan da, baina bai, ez dira entzuten, baina entzun barko genituzke. Bai, eta oso, Ramonek oso erantzun intuitiboa eman du, baina hausnartzen edo ikartzen azten gara momentuan, berala konturatzen gara horrela dela, ez? Egia da askotan, biktimak kotxartean desorosoak direla askotan, ez? Kontatzen dizkigutelako gauzak, batzuetan, denok sentitzen dugu elkartasuna biktima batekiko, jasan duen sufrimendua jasan duela hori bai, baina gero hitz egiten hasten direnean eta sentitzen dutena, pentsatzen dutena, gertatu dena kontatzen hasten direnean, batzuetan nahi gabe eta implizituki interpelatu egiten gaituzte, ez? Eta dut, zer egin nuen nik momentu horretan, ez? Benetan, ez? Nik pixkat politikatik aratago joan da, ez? Ateratzen diren datuak emakumeen kontrako indarkeriarenak, eta esaten duzuzta.
nila baditut urte batzuk, ez? Eta hau dana gertatzen ari da, etengabe, eta zure buruari galetzen diozu, zer egin dut nik benetan, ez? Nora begira egon gara gizarte bezala guztiok horrelako kasu etengaben aurrean, ze hor bai esan dela aboitura bat da, eta etxe barruan gertatzen dena, etxe barrukoa da, eta neurri batean, inongo asmo txarri gabe, baina gizarte bezala askotan bizkarra eman diogu biktima askori, eta ez diegu, noski ez diegu entzun, egia da. Bueno, solasaldia amaitzeko hirugarren gai bat jorratuko dugu. Kasu honetan ostalaritza jarriko dugu erdian. Nafarroan gobernuak emeki hiltzen dituela salatu dute ostalariek. Kanpaina bat hasi dute, ni emeki hiltzenaren kantarekin abestia aukeratu du Nafarroako ostalari txikien elkarteak koronavirusaren izurriaren kontrako neurriek sektorean izan duten eragina salatzeko. Era berean, izurriak sektorean izan duen eragina aztertzeko Txema Karbajo, ostalaria eta Bizkaiko tabernariak plataformako kidea izan zen atzo gurekin horren inguruan aritzen. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words. Nik uste dut urte bi hauetan bakarrik tabernarientzat izan dire kalteak, ez? Ze ikusi dugu garraio publikan ez dira neurriak hartu, metroan bez, futbolean, saskibaloian, kirole jente asko mugitzen duen kirol guztietan ez dira neurriak hartu. Bakarrik gure kontra, eta bueno, ez dakit horren atzean zeo zer gehiago dagoen, espero dugu ezetz, baina ez da normala, ze azkenean izan gara zigortuenak, baina ez bakarrik estatu osoan zehar guk izan gara zigortuenak eta hemen datuak txarrenak izan dira. Osea, argite garbi geratu inda 2 urte pasatak egindako guztia ez du esatarako balio. Ze gainera ematen dugu berrio gauzela txarto, orduan gertatzen dena da haiek ez dauketela gugaz adibidez ez dutela inoiz hitz egin. Y todo esto ha sucedido de manera especial en nuestro sector, el máximo afectado por las restricciones. La canción Killing Me Softly, matándome suavemente. Una canción que el sector quiere convertir en canción protesta y dedicarla con todo el cariño de la hostelería al gobierno de Navarra. Zuek esango zenukete ere erakundeak poliki ostalaritza hiltzen ari direla edo? Bueno, egia da, konparatuta estatu frantsesarekin edo alemaniarekin ez direla egon behar ziren laguntzak, ez? Nik uste dute neurriak hartzea zentzuzkoa izan daitekela, neurri negatiboak nolabait esan da, baina horrek beti eduki behar du ondoren neurri positibo bat, babesteko ez ostalaritza, ez ostalaritzak sortzen duen guztia, bizitza soziala, bizitza ekonomikoa, gauza asko, ez, langileen egoera, nik uste dut hor elementu asko daudela, eta agian kasu honetan oroar estatu espainiar oso hartuta eta Euskadin ere, nik uste dut ostalaritza txikia bentzat ez dela babestua sentitu, ez hori datu objektiboa da. Bai, hala da, ez daukat zer gehiago gehitzeko, ez da, azken finean diru laguntzak alderatuta, Alemaniako kasuarekin Frantziako zut ezagutzen, baina gehiago izan dira, eta ia da askotan nik uste, ez naz epidemiologoa ez da ere, baina ikusita zintzuk izan ziren iraganeko olatuen intzidentzia metatua eta nola aldatzen zen ostalitza izterakoan eta berezik izen olako bizitza sozialarekiko murrizketak sortzen diren eta beharrezkoak ziren neurriak ziren, baina jonek aipatu bezala neurri negatibo horiek neurri positiboak behar zuten edo kantitate handiagoko neurri positiboak beharko lukete, ez da? Orduan bai, analizi berdina. Neurriak direla eta kexatu egin dira, neurriak etengabe egon dira aldatzen. Zuek nola ikusi duzu jendea? Zer, Betzemari galtu genion gauza bera atzo eta berak esaten du jendea galduta zegoela, nekatuta, zuek nola ikusi egin duzu jendea? Jendea nekatuta dago, normala da, 2 urte, presioa handia, denok asko sufritu dugu, ez da, batzuk beste baino gehiago, ni segurazki privilegiatu bat izan naiz, baina jendea nekatuta dago normala da, eta neurriak ez badira onak izaten edo ez da dira ondo ulertzen, neke hori handiagotu egiten da, zalantzaria. Galduta gaude, ez da? Zakigoia egun bakoitzean zer... Eta nik uste lehen
nolabaiteko aitzaki bat bazegoela nun lehenengo olatuetan, ez? Lehenengoan, bigarrenean, hirugarren, laugarrenean, 2021ko lehenengo erdiko olatuetan, nik uste askotan jendeak ez batzuen ulertzen ere, ulertzen zuen egin beharreko zorzea zela eta egiten zuen, eta zuen, bueno, bai, kesatu bai, baina bete, ezta? Eta nik uste hori oin aldatu dela, ez dakit zegatik izan da, asko diote, bueno, txertaketa kanpainaren ostean, eta eginiko promesa horren ostean, nun, oie, txertatu, eta gero bizitza berra eskolatuko duzuen, nun hori ez den gertatu, nik uste jendeak hor galdu duela betetze horren gogoa edo sorturiko neke horrek hori ekiditu duela. Nik uste galtze hori egondala beti, komunikazio politikoa ez dagako izan munduko hoberena, baina galdu dugu bigarren hanka hori, betetze horren eta jendearen ardura hori galdu dugula, ez jendea ardura gaitzoa denik, baizik eta neke horrek eragin duelako, gaizki ulertze horiek edo ulerte ezin horiek nolaiteko erreakzio bat edo. Oso ondo, onaino gaurko solasaldia, mila esker beste behin gurekin egoteagatik. Horrengo arte. Eta zuek gogoratu, bihar hemen egongo garela berriro, gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko, asteko eta hilabeteko gakoak aztertzeko. Mila esker eta gabon.